Gaurko musika zuzenean telebista saioan, ez da hilen taldea ezagutuko dugu. Urte hasieran formatu digitalean ikusi zuen argia lanak, eta orain, vinilo formatu ederrean argitaratu dute. Gaur, gurean, ez da hilen. Ez da hien Aritz Aranburu, Tarran. Sergio de Besa. Eta Ander San Martín. Ez da hienen sorreran pixkat kokatzeko, sartu biko gineke, COVID sasoi horretara, ez? Pixkat izen zen, ni talde bari neuen, Ander bebai, bisok beti zenga betiko lagune, kuadriakuek, eta alkarraz jotzen hasi ginen, beko gaztetxeko beko lokalien. Zain gendun, goizan beste soinutxo batzuk probatzen, igual pedal gehisa erabili, edo beste punk edo erroti punki egite guren gendun, baina igual beste dinamismo baten, edo beste nunbaitera guren gendun junez, eta gauza probatzen hasi ginen lokalien. Pur bat ideia horrekin, gauza berria probetako, punkeko edo zinkantako ikinleken estruktura hori pur bat apurtu, eta beste zentzu bat emoti musikai. Dinamika aldaketak, hori zaintzie, hori enten dabezan taldiek entzuten hasi ginen apur bat gehiza, horretan zentretan, eta hori izen zen apur bat ideia, bai. Esperimentazio puntu eukitie, bai. Ni ez da hienen hasieratik onnaz. Hasiera baten ensaio pare baten gendu zen, eta gero ja itxine bagan, eta jangitz hartu zen, momentu horretan bulken bateria, koeron bateria eta bera libre hau euen momentu horretan. Eta gero ja justo kontrakue pasau zen, bera ja hasi zen bere diskuek eta grabetan, eta ni ja libre hau neuen, orduen ni sartu nintzen berriro, baina hori hasieratik. Lehenengo kontzertuek, lehenengo abestisek amaitu eta hori dana nik neban. Niretako igual taldi berak ez, dekon kutsui berezienetariko bada hori ez, dekogun, iruro dekogun, ez daki laguntasun hori, ez? Bai gauzak egiterakuen, ez daki lokalera jun esaten gendun, garin ez pagauz, musika lokalien ez pagauz, askotan zorginen gauz, iruro batera, eta hori epizkat, gure harremanen hartu lehike, ez? Bai talde harremanien, bai gauzak egiteko, eta oso era naturalien sortu izen da beti iruren arteko gauza hau. Ez da hilen taldeko kideak punk eta hardcore mugimendutik datoz. Talde berri honetan erritmoak ilundu dituzte. Post-punkaren eremura bidaiatuz kantuetan. Taldien estiluek kokatzeko, hori lehen komenta dugun, ez? Ander guazen ez dakit, da soinu barri topetan edo baju efektu batzu sartu, gitarra efektu batzu sartu, ez? Lehen esan dugun, ez kendu nahi punketik hasiko, erroti punkingo dugu, baina juningoa pixkat, ez dakit. Apurtu egun zen igual pixkat molde etxo horrek edo, ez? Beste soinu bat topau da egun. Eta bai, beti entzun izen dugu musika inglesa asko gustau izeaku, 80. hamarkadatik hasik gaur egunea dauena, musika estatu batu edotarra bai, protopunketik hasik Washingtoneko movida dana, disco recordseko movida dana, post-hardcoretik hasik bai. Eta hori, zentzu baten igual askotan esaten dozku, ez? Zuek egiten dozuen post-punk edo punke ilune edo que sea. Era baten definitzeko igual era errezena izen lehike, baina bueno, susterrien bebai influentzia pilloa, musika estatu batuarra, inglesa. Adibidez, euskal taldiek eta bebai, hori 80. hamarkadakuek eta bestakit jotakie, ertzainak itoiz eta olako taldiek asko entzun dugu. Eta guretako zaila da zailkatzi, jentien dako zaila da. Orduen, ez dakit bakotxak gauza bat esaten dago eta dana da bondo. Azken finen, ez dago ezer finkatute, en plan, punk bai, post-punke, izen lehike, ilune dalako edo... Nonok be esan dagoa ez da post-punka. Eta bueno, post-punka be oso zabala da. Joy Division de Cure-etik... Horrek igual izen lehikez post-punk como tal, baina gero
Gango formodoko taldiek be, punkan barruen sartzen ziren amarka horretan. Opers, Swell Maps, eskesteko ezer ikusirik. Gero soinue hartzen bozu bai, Pitan Atestu Babiesen soinue gitarra bai asko guztetakuz. Bai, hori da. Azkenean... Zer data, zer ez, betiko galera hori. Ontsa igual, bai, lehena igual ez eguen hain bananduten ni pentsetot. Ez? Zein egiten da bene post-punk edo punk. Pentsetot, karo, ez dakigu ze pasau esan amarka horretan, baina, bueno, nik esango neuke, oize. Eta Euskal Herriko testu inguruaz behiguela, hortik jaso izen dugune bai, ez? Igual rock radical basko edo etiketa horri definitzen da bezen soinue X izeten da askotan, baina horren atzetik eduki dugu hemen aberasgarritasun bat itzela. Tresna bakoitzak bere garrantzia du taldean. Anderre jotzen du gitarra. Soinu distortsionatuak lantzen ditu. Atmosfera ugariz eta riff zikin zein garbiez. Bai, azkenean, ez da... gitarra askotan reverrakin erabiltzen dut askotan sintea izango basa moduan. Ez sintea, como tal, baina bai eukitea apur bat, puntu hori gitarra bai, baina gitarra baino instrumentu badala. Eta izetez, apur bat gustartzen dodaz, bai distortzioak eta gero be bai behar danean garbia. Eta bataz be hori, apur bat be bai da dinamika bilatzeko. Horrek bateratzea apurtxo bat. Segun abestiak zer eskatzen dauen hori da bilatzea, ez izatea protagonista, baizik eta apur bat abestiak eskatzen da bena, azkenean abesti bakoitza ez estilo bateko, baina bai bere izarea deko. Orduan hori ematea izan da apur bat gitarrakin, iza hori mantentzea eta respetatzea behar danean. Hiruko banda izaki basuaren doinuak sakonak dira. Aritzen lausokak, jostariak eta presentzia handikoak dira. Bajuen soinuei dagokizionez bai, hiru izeteran bai, ez? Argi geunken bai pizkat instrumento bakotxak bere leku eduki dibala, presentzialtasun bat bai, momentu bakotxien. Da hori ez, bajuen lehen esan dugune bai, pedalak eta sartu guran bai, zehose barrixe topau guran ibili ginen. Da askotan, niretako adibidez influentzia handiz izan da soinue topatzerako orduen, Peter Hook moduko bajista bat, ez? Atrebidu izan zana momentu batzutan bajo bai hori, ez? Askotan Anderrek esan da bena, gitarra bat sinte bat izan alda, baina bajo bai, zentzu batzutan bai. Orduen, saiatu ginen bai probatzen loditasun hori, presentzialtasun hori emoten bajo bai, reverba sartzen, momentu batzutan txouruz bai, pizka soinu apurko raue pizkat emoteko bai, ez? Variazio handiz haue eukide izan eta bai. Zentzu batzutan be bai, presentzia dekola esango donke bai. Azkenik, Sergio dago bateriaren atzekaldean. Berak marrazten ditu erritmoak, kolpe bakoitzean bihotza jarriz. Ni beste musika mundu batetik nator eta beti jo izen dut hardcorra, baina gero bai guztu bat gehiago jolastie dinamikiaz eta ez dakite ez izetietana gogor jo eta listo. Enguen igual tekniko haue edo momentu batzuten gehiago entzutie, beste batzuten gitxi hau, kajien soinue be kontundentia izetie, baina momentu batzuten igual suabi hau jo eta izetie ezberdin eta hortik atratie bai, en plan punkan beti izendanan movida horretatik apur bat urteti eta zoz ezberdina ditia.
ahotsek borobiltzen dituzte kantuak, iluntasuna nagusi den hitzak honetan. Meloditxak eta topetide pizka mundua izen zen, ze abesti bakotxak, hori izaera badeko, joera badeko, abesti bakotxa nunbaitera doi, ez? Eta pizkat lotzeko puntu horretan esango gonke globalien nahiko agotzi ilune dela, meloditxi badau, iluntasun horretan. Goratxo eta botzekin adibidez hasieran izen zela zuk esan zen dule. Ez que ez dakit exactamente zein. Eta gero grabetan junginen nien, entzun gendun handerrek eta biok lehenengo momentuen eta esan gendun, buah, que guapo. Zer mila influentzia da, abestu leik ez pizkat berba iterut, abestu leik zera txigixo iterut, abestu leik lasaixa, baina bai. Pizkat oreka bat topa gueran bakotxak, abesti bakotxak bere toki. Azkenien, abesti zek amaitzute eukin gendu zan, eta gero izen zen abotsa sartzie. Orduan bai horraitzik musika presentzia asko deko diskoan. Azkenen genduelako musikalkia esan gendunien, ostra, ondo dau, edo aldatu leike, gero izen zen abotsa sartzie. Taldearen lehen diskoa Eten Espazio Sonoro Estudioetan grabatzen da. Urtzi Iza soinu teknikariaren gidaritzapean. Taldekide guztiek batera jo dute grabaketa saioetan. Zuzeneko indarra diskora eraman nahian. Hasien pentsetan zeinaga seinalko gendun, eta ez gonken oso garri. Baina urtzin azken lanak eta ikusten gustadakun, eta pentsau gendun gure musika estiluen kontroleta balapur bat, eta pentsau gendun, venga, bera zein gogu. Eta argi geunken gure gendule 3 batera grabau, 3 batera. Eta komentago etzagun urtzili eta urtzik baiet. Arazo barik, lekue horretako pentsatute guela, eta junginen, eta lehenengo momentutik hasi ginen grabetan. Grabazin nuen oinarri zedana, lehenengo gunien egin gendun. Gero ja, bastante luzetu zen, porque karo, ez gendun egin esklaketiaz ez ezer. Izen zen, direktuen, momentuen, 3 batera, eta orduen gero, bigarren gitarrak grabaterakuen, bajuen arregluek, baterian pare bat gauza grabaterakuen, saio izen zen, sartzeko momentuek eta horrek momentuek saioak izen ziren, orduen bastante luzetu izen zen grabazinue. Urte hasieran formatu digitalean zintzilikatu zuten lana, eta orain vinilo edizio dotorean argitaratzen da, zigilu alternatiboekin elkarlanean. Hasiera baten digitalienetara bigendu, ze pentsatzen gendu, viniluetara tide, karue da, eta esaten gendu, joan bidea pixkat ibilbidetxo baten bikau zera lortzeko, eta behin lortute dauenien, orduntxetarako. Hasieran formatu digitalienetara da, gurekin seio batzuk ipini zin kontaktuen, eta eure pixka berotu oskuen viniluetarateko asmo hori. Guk nahi gendun, digitalan ostien gure asmoe fizikoenetarati izan, viniluetarati izan. Musika konsumitzaile moduen erosi egiteaz viniluek eta formato hori eukitxie gainera, guretako nahiko posgarriz izan da, ilusio asko itxez oskun. Seioekin berbaen, hasiera baten zementerioaz, lagune diela eta azken finean ez dakit beste taldiek, eta beti egon da laguntzeko prest, eta esan gendun, fijo, zementerio izan bidala. Eta orduen egin gendun berba beragaz, eta bere ipin izan kontaktuen bestiekaz. Iparragirrekuek behoine hasi dabe segilu barri bat, orduen esan gendun, eske aukera ezin hobie da. Eta gero, Bilboko DDT banaketakekin egin berba, eta Leongo Quebrantahuesos Records. Portadi eta diskuen diseño dana nik egin dut, dana gabiz egiten gure kabuz, lagun artien eta jente ezagunaz, eta orduen esan gendun, portadi eta dana nik egin dut. Egin noan diseinotxo bat Instagramen eta sarietan zoze eukiteko, eta gero hasi nien portadien pentsetan. Eta esan ez erataraten, ezer zoze faltazan beti. Eta azkenien, ez dakizelan probaune diseinu hori txiki zen karratu handi baten, eta esan gendun, hau ondo egon alda. Portadi ez da hienen letrak, E-I, ezberdin ipinite, eta jazta, ez teko zebe gehiago, baina
hori gustabakun eta hasieratik esan genuen, venga, hau, visualmente sosedeko. Euskal Herriko punk eta hardcore estena osasuntsu dabil azken garai honetan. Talde gazteak badira, zigilu alternatiboak ere, eta asteburuero kontzertuez gozatzeko aukera dago. Txikia izan arren, biziki interesgarria da. Bai, kontzertu aldetik, ikusten dira, astebururo zenbat gauza antolatzen dien, underground eszena biziri dauela esan geinke sekule baino gehiago, gaztetxe mailan, sala txikitako mailan, eta guretako oso interesgarri zetan gauza bat, ez? Lehen adibidez, etiketai buruz da berbain jogune, postpunke da, bajarkorra da, ez da gizera. Baina kontzertu baten, olako dimensioko kontzertu baten, Euskal Herriak berak dekon ondari berak ustozu gaur egunien, zelako taldi dago esan, da jente barrixai hurbiltzeko, jente barrixai irakusteko eskaparate ezin hobi da. Jarkorra guztetako najungo da, punke guztetako najungo da, batek punke zautuko dau, besti jarkorra zautuko dau, hoi musika gustatzen jakona postpunke entzuko dau, eta azkenien nazte horretan jentie bai hori estena bat sortzen da eta jentie musika ezagutu egiten dau. Bai, azken finien gaur egun musikan inguruen, ez dakit, nik ustot dauela klitxe modoko bat edo, beti esaten dela, gaztiek ez da hau entzuten edo, baina azken niretako hori ez da egiz edez. Azkenien, gure inguruen behintzet, jente gaztea asko dau, eta gainera gauzak egiten da esan jente gaztie, gauza taldiek, kontzertuek montau, argazki sekatara, pilo bat gauza. Edo, simplemente gaztetxien egon, barraen, sarririen egon, eta nik ustot hori azken finien gure inguruen behintzet ikusten ari gaiela, eta hori politia da. Bai, gu azkenien undergroundetik gatoz. Osea, beti egon gara bai gaztetxien hemen dekogun Salibarren dekogun elkarteekin kontzertuak antolatzen eta bai gaztetxietara juten. Eta orduen zentzu baten be bai, hori indartzie eta gu talde moduen gaztetxetan jotiek eta estena horretan egotiek, gu horretatik gatoz, orduen hor sentitzen gara gustora eta bide hori jarraituko gu behintzet. Herrian bertan topatu dute gotorlekua, izan ere musikalki herri bizia da Zaldibar. Gari Rock elkartearen entsegu lokaletatik talde ugari igaro dira azken urte hauetan guztietan, eta zuzenean aritzeko gaztetxea edo sorgin taberna bezalako agertokiak badira. Zaldibar berak eduki dau, bere historia, bere testu ingurue. Eduki dugu 4K moduko taldiek, Disorders kontzertu, Disorders ikustera jute ginen, antxe mobitzen ginen, dantxe hasi ginen pizka saltzan, gaztetxien parte hartzen genuen kontzertu kantolatzen, ikusten, zer geu esan da dena. Zor ginen behor gauz, aldo gunien be kontzertuek antolatu, lagundu, eta bai, Zaldibarren egiz esan da testu inguru bastante politieko gu. Gu gaztetatik gaztelekuen egon ginezanetik, gitarra eta joten bertan hasi ginen. Bai Unai, zaineko gitarristaz, eta gero Andoni, hemengo Disordeseko gitarristaz. Orduen hori 14 urte gendu zenien. 14 edo hortik. Orduen horretatik gatoz, eta gero musika antzin dugu, evoluzionau, gauza batzutera jun, baina azkenean gure errue hori da. Guretako adibidez oso garrantzitsuk izan bertako musika arluen ibili dienak, gure lagunek izan dienak, Disordersek musika lokala zabaldu ozkun, euren gitarrak ipini, da guretzako hori kristona zan. Guk eskinpen ez ebez, eta Ripen Mundo Muerto joten hastio guretako izan zan, itzela, eta hortik gatoz, bai. Taldearen zuzeneko bakoitza azkena balitz bezala bizi dute.
Energia, izerdia eta intentsitatea nagusi dira gertokian. Ikuslegoa ez da hilen taldearen laugarren kidea da. Nik esango neuke zuzenekuek aktitudie dekela. Osea, lehen aritzek esan dauen moduen intentsidadie, bai. Osea, igartzen da, izerdi iten dugu, mobidu, eta azkenen sentiduten duguna kanpora ataratan dugu. Osea, azkenen musike pioa guztien dugu jaku, lagune gara, musikalki be ondo lertu gara, pozik eratu gara diskoekin, orduen hori dana ontze ataraten gabiz. Osea, eta hori da apur bat ideia, barruen dekon guztia atara. Edo nun JB beti atara. Eta guri kontzertu ikusterakuen, beti guztetako ikustie jentia, osea, kontzertu joten da gizenak, dana emoten, eta azkenien hori guztetan bako ikustie, guk be eitie ondo dau. Eta gainera ez dugu egiten hauen bidalako, ez. Eite dugu holan urtetan dalako, eta naturala dalako. Niretako kaleko musikatik etorteran da kaleko musika egin konsumiduta egiten dugu neurri zen, publikuaz egon bidan transmisin hori niretako ezinbesteku da, ez? Hardcore filosofia horrekin jarraituz, da, hardcore estenak beti izate ban, ez? Publiko barik ez dau kontzerturik, edo baten bihau kontzertu benetan egiteko. Da nik uste dut ez da INP filosofia hori jarraitzen da, ez? Eskertute beti etorten dan jentiaz, orduen ze modu honen azupe dana emoteko, ez? Hurrenguen etorriko die, zure lagunek izango die, lagun jente barriz ezautuko zu, eta konexio hori niretzako ezinbesteku da.